Pradales, Guggenheim Urdaibai, Pello Txandiano ere tanborra da ikustera, ze polita datorren hauteskunde kanpainak. Eta beste behin ere, Gipuzkoako hondakinak, oraingo honetan lixibiatuak Nafarrora bidali omen dira, eta ez da izan EH Bildu, tira, ardantza izan ote zen Guggenheim Urdaibaiko lehen harria jartzen, bere Urdaibaiko txalet ura eraiki zuenean. Ez denik erantzungo, badakizu erantzuna eta honintzen baitak esan duen bezala, euskera ez da altxor bat, soilik gauza askoz gehiago da, ezta? Alaxe da bai, astera guaz. Miren segurola, gauza gehiago kontatuko izkigu. Suntsitze joera jarraitzen badu, 2-3 hamarkadetan geldituko bera euskara nagusi den lurralderik gabe. Aizarna Zabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMA sortu zen, 1981an. Eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMA. Ez dakit horrela ikusita euskararen eriotza programatua, kaso? Gabon, Miren segurola, UEMA, ongietorria. Gabon, eskerrik asko. Programatu aldago euskararen eriotza zigorra edo baikorri izan beharko gara pixkat bada ere? Ni oso baikorra naiz. Nik uste dut programatua badagoela, baina ez dutela lortuko. Nik uste dut badagoela euskal gizartean nahikoa indar, orain arte eutsi dugun gisa, aurrera begira ere eutsi alizateko. Eta ni baikor naiz alde horretatik, baina zalantzari gabe programatua izan da. Eta agian ez duzu jakingo, baina badaude euskararen kontra eta euskararen debekuari lotuta dokumentuak, 1236 urtekoa da lehenengoa, eta da Errioxako herri batean, Casa Castro izenekoa, debekatu zuten epaiketak euskaraz egitea, Errioxan. Eta orduan, egin zuten herritarrak alkatea buru zela, sekuestratu zuten baitu zuten bertako epailea, eta berriro lortu zuten epaiketetan euskaraz egin alizatea. Eta hori da, lehenengo kasu demostratua esan dezagun, edo dokumentatua, euskararen kontrako eraso etengabe eta nahitakoa egiten ari direnarena. Gaur egun ere, ikusten dugu, oldarraldi judizialarekin, etengabeak dira euskararen aurkako epaiak, euskararen kontrako politikak, debekuak, denaren gainetik, euskarak lortu du gaur egun dagoen lekura iristea, eta nik ez dut zalantzarik aurrera ere lortuko dugula egitea. Hori da desobedientzia, Rioxako baina hartuta baitu, Hori da desobedientzi totala. Ikusi dugu hasierako irudietan. Geixio, ekintza zuzen esan nahi nuen, baina gehiagitxo iruditu zait, akaso. Desobedientzia nutzi dut. Ekintza zuzena. 1981an 14 udalerri, zona izoker UEMA sortu zenetik, Euskal Herrian euskarazen bidetik, esan ez, oso erdaldundua dago, udalak oso erdaldundua daude, 14tik hasi eta orain 30 urte beren egon da 7. Ez da gutxi, gainera oztopo asko pasa dituzu, esan nahi dut, ja izan da, hasieran bazegoen mesfidantza bat, alderdi bat, orain ja hori dena bateratu da, bideratu da, eta esan daiteke, dala, benetan elkargune bat, non denak bat egiten dute euskeraren inguruan, ez dela gutxi herri honetan. Bai, zorionez lortu dugu, asko kostata, zuk esan da bezala, garai batean alderdi bati lotu izan zitzaion UEMA, horrek bere eragozpenak ekarri zituen. Gero hizkuntza politika egiterakoan ere UEMatik egiten ditugun hizkuntza politika aurreratuak nolabait deserosotasunak ere sortzen zituen. Baina egia da azken 15 urteetan edo, hau da,
kontuak beste bide bat hartu duela, eta zorionez bide hori UEMarentzat oso aberatsgarria da, eta UEMarentzat eta Euskararentzat. Lortu dugu bi alderdi abertzale nagusienak UEMarekin bat egitea, eta gaur egun UEMan sartzen diren udalak alderdi askotarikoak dira, askotarikoak dira bi alderdi abertzalenak, independienteak ere bai, eta hori guretzat oso aberazgarria da, eta horrek bidea ireki digu nolabait hizkuntza politikan ere beste modu batera eragiteko, eta egiten dugun traktore lan horri gero eta erakunde gehiagok eta jende gehiagok jarraitzeko. Eta guretzat hori oso importantea da. Aizarna Zabalen hasi zineten, herri txiki ez ari gara, baina metropolia handi ez ari garenean, Ze hor beste realitate badago, orain dara gutxi Jon Maia izan genuen hemen, eta Jon Maiak berak esaten zuen, Portugaleten hasi zuela bira berria ez da, eta esaten zuen oso ondo, baina euskera eta Euskal Herria bai da Aizarna Zabal, edo bai da Bera, edo bai da Lesaka, edo bai da, baina bada ere Portugalet, edo bada Bilbo, noski, edo bada orduan metropolia handiekin zer? Metropolia handietan asko eragin behar da. UEMak udalerri euskaldunetatik lan egiten du, hori zalantzarik gabe, baina guk ez dugu inoiz ukatu, euskararen normalizazioa metropolietan ere eragin gabe ez dugula lortuko. Metropolietan bizi da euskaldun kopururik handiena, eta nik uste dutan ere, noski, eragin behar dela. Kontua da UEMak aldarrikatu izan duela, arnasgunen garrantzia, guretzat estrategikoak direlako, eta metropolietan normalizazioa lortzeko bide horretan, arnasgunerik gabe nekez egin dezakegula pentsatzen dugulako. Metropoliez ari garela, etengabeko datuak ikusten ditugu, ez da? Gazteen estatistikak, ez dira estatistika oso onak egia esan. Igotzen da, askotan igotzen da, eta hori da tasak dioena, igotzen dira euskara ikasten duten gazteak edo bideratzen direnak eredu horretara, baina gero handik ateratzen direnean euskararen erabilera, euskararen maila, euskararen jakintza, hor izugarrizko arrakala dago. Bai, arrakala handia da, baina, Iñaki Jurrebazok egin berri du tesi bat, leku guztietan entzuten ari dena. Zorionez gainera Iñaki Jurrebazo lankide dugu gaur egun, eta berak argi erakusten du, azkenean ezagutza datuak dira, baina ezagutza datu horiek xehetasunez begiratzen baditugu, ezagutzen duten horien artean ere euskaraz errazago egiteko gaitasuna dutenak oso gutxi dira oraindik. Eta horien artean, aztertzen baldin badugu, euskararen erabilera espero zitekeena baino ia altuagoa da, edo, hor parez pare dago, ez? Eta beraz, gazteengan ere fokoa jartzen dugu, eta askotan, gazteek denak dakite euskaraz, de ereduan ikasi dute, eta askotan kulpa moduko bat ere botatzen diegu, baina egia da, azkenean, erabilera datu hoberenak ere gazteen artekoak dira, baita leku horietan ere, eta nik uste dut, gaitasunari erreparatzen hasi behar gatzaiola, hau da ez dugu ezagutzarekin gelditu behar, eta noski ez da gaitasuna arrazoi bakarra pertsona batek euskaraz egiteko, badaude beste faktore asko ere, baina gaitasunari begiratzen hasteko unea badela iruditzen zait. Udaletan erdaldundua zegoelako, hortaz jaiotza UEMarena, oraindik instituzioak, sektore publikoa, zenbat bide egiteko, ez da, zenbat oztopo, osasun arloan, edozein udalerritan, edozein zerbitzu publikoetan, askotan bai, badaukat eskubidea euskara zartatu izateko eta euskaraz hitz egiteko, baina zailtasunak denak. Zailtasunak denak. Egia da, lortu dugula udalerri euskaldunetan behintzat, UEMako udalerriak ezagutzen ditut, horri izugarrizko lana egin da, eta lortu dugu erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuten udal administrazioa, erabat euskaraz funtzionatzen jartzea. Hori lortu dugu. Baina egia da, administrazioa udal horietatik dezente haratago dagoela, eta administrazioan lan asko dagoela oraindik egiteko, hutsuneak nabariak direla, ez bakarrik zerbitzuak ematerakoan, hizkuntza politika bera egiterakoan ere bai, eta nik uste dut, ikasi dugula urte askotako normalizazio prozesutik, baina asko daukagula ikasteko eta asko daukagula aldatzeko. Eta asko daukagula borrokatzeko, epaitegietan zen Montre gertatzen ari da. Ez daukate beste zereginek, aspertua dabiltza, zeletxe? Badirudi ezetz. Nik beti esaten dut nahikoa komplikatua bada hizkuntza baten normalizazioa, gainera etengabe epaitegien beldurrez bizitzeko. Baina, baita ere esan izan dut, hau da, ezin dugula denbora guztia epaitegiek egiten dutenaren zain egon, hau da, epaitegietatik inoiz ez dira
notizionak iritsi eta egoera horretan ere bide luzea egin dugu eta esan bezala gazteleraz funtzionatzen zuten udalak euskaraz funtzionatzen jarri ditugu. Beraz, borondatearekin epaitegien kontra ere bide bat egiterik badago. Noski, artikulatu behar ditugu adostasunak, ahalik eta lege babes garrantzitsuena edo potentena egin ahal izateko, baina egia da gaur egun Euskal Herrian daukagun estatusa kontutan izan da, hau da, guk nahiko genukeen legedia ere, ez dela oso erraza. Beraz, nik izaten dut beti, borondatearekin, legearen aurka ere, bidea egitea badagoela eta horretan jarraitu behar dugu eta ueman hori egiten saiatzen ari gara. Miren, segurola, Gabon, kezkatuta zetorren urduri. Prentsa arduraduna ere, ez dakit oso urduri zegoen, ez lasai, gaur galdera arruntak, saio arrunta da hau, beraz galdera arruntak, Uema on Fire den erakundea dugu, Euskal Herrian, zalantzarik ez, gainera Messiren fitxaketa ere egin dute, Iñaki Jurrebaso ere Ueman, akaso onintzen beita ere, horre fitxatzeke, tira, Jurrebasok aipatzen du Kinkalarrian, egon badagoela, geure hizkuntza, eta honintzen behitak berriz ez dela altxorra, ez? Akaso gure izena, eskubidea, tresna, oinarrizkoa bizi ahal izateko, titular hauekin, esaidazu zerbait, Miren, mesedez. Esaidazu errezta jarri, egia esan, baina bai, esango dizut. Pila bat gustatu zait honintzen behitaren, ez dakit, esan duen hori, entzun dut Instagramen uste dut, eta bai, gustatu zait, egia da, altxorra bada zoragarria delako, baina ez da altxor gisa tratatu behar dugun zerbait, baizik eta gurea den zerbait, eta guk udalerri euskaldunetetik zikera beti izaten dugu, gu euskarak gara. Bai, euskarak egiten gaitu eta euskaraz bizi behar dugu. Noski, Iñaki Jurrebasok ere arrazoia badu eta datuak ere bai esateko, ez da agian hain barrez esateko kontua, baina euskarak Kinkalarrian egon badagoela, eta hizkuntza gutxitua da, batzuk hala nahi izan dutelako, Bizkarzorok argi erakutsi duen gizan, eta, baina hala ere hasieran esan dugun bezala, nik uste dut bideo paroa dugula egiteko, herri indartsu bat, gogotsua, eta aurrera egingo dugula. Akaso Messi edo Kantona, urturren ere bada, Kantonaren ostikada hartatik, Jurrebaso hala azaldu da, bere tesiarekin, akaso denoi eman digu ostikoa, eta gure tokian zertxo baite jarri, neurriak. Zeintzuk dira premiazko neurriak? Aipatzen da metropoliak, epaitegiak, zailtasunak, baina neurriak, Uemak ze eskakizun dakar, gauza zehatzak? Galdera komplikatu egin diazu, zeni langideak beti esaten didate, niretzat dena da lehentasuna eta dena premiazkoa. Beraz, nik gauza asko egingo nituzke, baina nik uste dut premiazkoenak direla bat da araugintza, euskara borondatezko kontu soil izatetik nik uste dut hainbat eremu arautzera pasa behar dugula eta jauzi bat eman behar dugula bide horretan. Iruditzen zait arnazgunen babesa eta behingoz fokoa gune horiek babestean jarri eta babestean ez istean, baizik eta gune horiek zaindu eta edatzean jarri beharko litzatekela. Ikusentzunezkoen gaia ezinbestean heldu beharreko faktorea dela uste dut baita ere. Adimen artifizialaren gaiari ere heldu beharko diogu herri gisa. Beraz, nik uste dut, premiazko gauza asko daude, egia da ordea, eta sinitzen dut, eta badakit gainera, Euskal Herrian gauza asko egiten ari garela, eta gauza guzti horiek ordenatzea ere premiazkoa dela iruditzen zait. Neurri horietan beraz ordenatzearena, araudiak, horrepaitea badatoz, obligazioak, eskubideak, tira, hori ere ordenatze bidean, adimen artifiziala aipatu duzu, adimen euskarafogoarekin berriz zer egin genezake. Ze ikusten da, alderdi batzuk, besteak beste Nafarroan PSN bera, estatuko beste herrialdetan egiten ez duena egiten ari dela, egia da Orkoiengo hemerotekarena, akaso jokosoara izan dela, baina larria bada, privilegioetaz hitz egiten hasiak direlako berriz ere, Nafarroan, zorionekoak gu. Bai, zorionekoak gu. Baina zori gaiztokoak. Zori gaiztokoak. Nik uste dut, eta nik normalizazio bideo honetan damadan denborarekin edo, ikusten ari naizena da, diskurtsoak kendu digute, hau da, euskaldunok behar genukeen diskurtsoa, hau da, gu hizkuntza minorizatua gara, eta hortik aurre egin behar diogu, politika publikoak behar ditugu euskararen aldekoak, kendu digute diskurtsoa, eta buelta eman diote. Eta beraiek jarri dira, hau da, beraiek izango balira bezala, egunero debekuak pairatzen dituztenak, inposaketak pairatzen dituztenak,
Eta nik uste dut, lehen bailen horri buelta eman behar diogula. Ze guk genuen diskurtso hori harrapatzeak, azkenean beraien aldeko puntuan. Privilegioen diskursoari beraz, bueltan baterakoan, dagozkigun eskubiden aldarrikapena, letorke beraz. Hombre, zalantzarik gabe. Naroak aipatu duen bezala hasieran, errealitatea da, hau da, esaten digutenean, zuek euskara inpusatzen duzue administraziorako esaterako. Errealitatea da, guk administrazioan lan egiten dugu, eta administrazioan ezin ditugula langileentzako ikastaroak euskaraz antolatu, ez dagoelako eskaintzarik. Egunero jasotzen ditugula beste administrazioetatik dokumentazioak gazteleraz. Ez daukagula, oinarri adibidez, hirigintzan erabiltzen duten liburu garrantzitsuena egunerokoan aritzeko, oraindik ez dago euskarara itzulita. Errealitatea da, gu gaude gutxiengoan eta guk egin behar ditugula urratsak aurrera eta guri egin behar zaizkigula aldeko politikak. Akaso zergak bikoitzak ordendu beharko dituzte, Orkoien darrek, ludotekako zerbitzu bikoitza aprobetxatzeko, Donostiako udaltzainak ere euskaldunak izateko, tira, hori beste baterako utziko dugu, azken galderak denbora agortu zait. Miren, lehendakariak txibite bera, Orkoiengo alkatari ezote dio belartik tira egin behar, txegarai, neko martxosoa da, ez? Eta honezkero Urkulluri ez dakit, baina ze badirudi Pradales dela lehendakaria, eskakizun bat, izan daiteke hirukoitza ala bakarra hirurentzako. Nik guztiei eskatuko niekena da, beraien politiketan euskara erdigunean jartzeko, zalantzarik gabe, baina ez naiz oso baikorra kontu horretan, eta gutxienik euskararentzat eredugarri izateko. Eta baten batzuei oztopo ez izateko. Entzun duzu? Oztopo ez izateko, ez da gutxi, eskara handi xamarra iruditu zait, eta dagoeneko ikusten ari garen ospatuko ez diren aprilaren 28ko hauteskunde horiez, edo, zazpi ere hortik esaten dute batzuk, bate daki, dantza, zifra dantzan daude, galdetu dizuekin ze eskakizun. Ze panorama ikusten duzu urrungo urtetan, ez hauteskunde begira, ez zeinek irabaziko duen edo ez, baizik eta euskararen normalizazioa eta euskararen inguruko lanaren oinarria sendotuko da, sendotze bidera joango da? Badirudi baietz, aldaketa batzuk, ez, pasadugu denbora bat esanez, euskalgintza ez oro har bide gurutze batean zegoela, nik uste dut hasia garelaia arrankatzen eta bide bat hartuko duela, eta ni baikorra naiz alde horretatik. Ez naiz hain baikorra, da baikorra izanik, nik uste dut euskararentzat egokien alitzatekela indar abertzaleak bat egin eta euskararentzat egokienak diren politikak martxan abiatzea. Baina horretan zalantza handiak ditut, bi alderdi horiek bat egingo ote duen kontu honek aurrera, ala beti ere indar espainolisten edo beharra izango duten, batak ala besteak, eta beti horiek markatuko dizkiguten marra gorriak. Eta horrek kezka sortzen dit, eta uste dut hori oztopo izan daitekeela, ez behar genukeen indar hori administraziotik ere bideratzeko. Hala ere nik uste dut herria aktibatzeko eta inoiz baino indartsuago dagoela, Bilbon egin zen manifestaldiak hori erakutsi zuela pentsatzen dut, eta alde horretatik baikor nago. Bilboko manifestazioa orain esan duzu bezala indarra erakustaldi itzela izan zen. Nik uste dut hasierako aurre ikuspenetan inorrek ez genuen esperoa handia izatea, eta horrek benetan zuk esaten duzuna, ez da? Bihotz eta pulso horren indarra erakutsi zuen. Bai, zalantzarik gabe. Nik ikuste dut, azken urteetan, bai izan da diskurtso bat edo azkenean euskaldunok eta euskara gutxitua dela esatera ere ez zitzaigun komeni iristea, ze pentsatu izan dugu nor etorriko da gure barkura esaten badugu ondoratzen ari den barku bat dela, ez? Eta gaur egun errealitatean udalerri euskaldunetan behintzat guri gertatu zaigu errealitatea zenbat eta ageriago utzi, jendea gehiago aktibatzen dela. Zenbat eta kontrako efektu gehiago, gu ere kontra gehiago agertzen garela. Eta beraz, nik uste dut alde horretatik oso positiboa dela eta oso adierazgarria. Hori bai, diskurtsoaren aipatu dudanean, nik garbi utzi nahi dut, nik uste dudala bai hizkuntza politikak edo estrategiak eta diskurtsoak bereizi behar ditugula lurralde eremuaren arabera eta xehetaldeen arabera. Baina bai uste dut, adibidez, Iñaki Jurrebasok ekarri duen diskurtso hori garrantzitsua izango dela, bizkarzoro izan daitekeen bezala, euskal jendartea aktibatzeko eta Bilbon erakutsi genuen indar hori
beste bide batzuetatik kanalizatzeko. Lehen hitzein duzu ikus-entzunezkoen garrantziaz, inteligentzi artifiziala badatorrela, sare sozialak hor ditugu, ereduak oso desberdinak dira dagoeneko, idazteko modua, bizitzeko modua, podcast bidez, esan nahi dut, 1000 euskarri berri daude, eta euskarri guzti horiek albideratzea ze garrantzitsua den. Eta hor gazte jendea lehen esan duzunarekin guztiz bat, de ereduan ez egize, baina ezin zaie beti gaztei bota denon errua, ze ez da justoa, baina beti bakizu, hau gutxiago, bueno, guk ere begiratu beharra genuke gure inguruan zer egiten dugun. Guzti horietan, euskarri guzti horietan, zein da, uematik eta ere bai, zein da urrungo pausoaz, izugarrizko abiaduran dator dena, inteligentzia artifiziala esan duzun bezala, esaten dute urrungo 2 urtetako helmuga izango dela. Bai. Oso zaila den gai bada, eta uemak berak bakarrik eusteko ere, ia ezinezkoa. Guk saiatzen gara, azken 2 urteetan edo 3 urteetan egin dugu bi gobernuekin elkarlanean gazteek euskarazko bideoak sortzeko olako lehiaketa bat, baina azkenean hori baino dezente inbertsio handiagoa behar duela pentsatzen dut, euskar sortzaileengan hori inbertitu behar da. Azkenean gazteek ere euskara erabiltzeko gaitasunaz gain erreferenteak, motivazioak behar dituzte. Eta olako pantaiak ditugunean eta mundure irekita daudenean pantaia horiek guztiak gurera begira geratu behar badugu, azkenean gauza erakargarriak behar ditugu, Euskal Herrian gauza erakargarri asko egiten da, gaztentzat oso erakargarria izan daitekeen gauza asko, baina nik uste dut gaur egun duena baino bultzada handiagoa behar duela, bai ekonomikoki, bai babesari dagokionez, eta bai erakusleioak jartzeari dagokionez. Ni ongi iruditzen zait, 107 udalerri hauetan 11 jartzea eta kolpez kolpe. Gaztei begira, nik uste hori helburuetako bat izan behar dela. Oso ondo, nik ez dut uste, inongo arazorik egongo denik, zuzendaritzat kontu oso interesgarra izan daiteke, eta gure herrientzat ere bai. Noski baietz, eta amaitzeko orain bota dut hauteskunde fantasma horiek edo 27 bustitzeko aukerarik izango zenuke denei galdetu dizuegu, elkarrizketatu guzti galdetu dizuegu, egin porratxo bat, batzuk esan digute, ez da gizet data, pesatu esan dugu, zuk zer? Ni ez naiz ausartzen egitela. Ze zaila da, ez? Oso zaila da. Baina hauteskunde murgelduta bizi gara dagoeneko. Baina, euskararen ikuspegitik lehen esan dudan bezala, nik ez dut uste aldaketa handiegirik egongo denik, marra gorriak berdinak jartzen jarraituko dutelako. Eta gu marra gorri horiek salto egingo ditugu. Ea ba. Azken galdera trampa uzonia zuen egiten? Noski. 107, eta Euskal Herriko udal guztiak ueman noizko? Baldintzak betetzen dituztenak 161 dira. Beraz, nik uste dut aurki. Aurki, parlamentu ere izan zaitezkete? Bai. Hauteskundetan parte hartu? Miren hautagai ikuste duzue? Zalantzare gabe, nik ere bai. bai. Ikusten dugu, Mira, segurora. Hoi da gehiena gustatu zaidana, zalantzi gabe. Zalantzare gabe. Nik ere ikusten dut. Askotan esan dugu, lehendakari berria gure herri honetarako, gure bozka badauka, Miren segurola. Eskerrik asko. Esker, gauzak hain argi eta gehien bat hain baikor. Ze batzutan hizkuntza ari garenean, joera dugu, batzutan txikituta geratzeko, baina beti da pozgarria esateaz aurrera goaz, 161 udalerri horiek izango ditugu, eta Euskal Herria Euskalduna herri hoxan 1200. Urtean lortu ez zutena, ez dute lortuko, eta bestela ikusiko dugu zer egin, hortxe uzten dut. Ekintza zuzena. Ekintza zuzena, desobedientzia, eta haupa, Miren, mila esker gurean izateagatik. Zuei gonbidapenagatik. También será que tengamos una ludoteca en la que haya en castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Hau Orkoien, ez tipo hau, Orkoien esan dut. Bueno, en fin, badirudi euskera modan dagoela, euskera txikitzea, edo ez da, kaso Zurinen, Miren, Gabon. Ongi etorriak, modan aldago Zurinen. Badirudi ez, modan dago euskarari erasotzea eta gizonak diskriminatuta egotea. Oida, privilegiatu hutsak bihurtu gera, egunetik gauera privilegiatuak. Hain arte bizitza osoan, diskriminatzen dituzten horiek orain gaizkia. Bai, ezkerrak umorea dekagun. Ezkerrak zeren egia da, nahi horrelako diskurtzoak modu ideologikoan kokatu behar ditugu eta diskurtso euskarafobikoak dira, eta eragina daukate justu
euskararen aldeko borroka edo euskararen kontrakotasun bat egiten dute, ez? Eta, bueno, larritzeko modukoa da, ez? Humore sartzen dugu eta eskerrak humore sartzen dugula, baina, bueno, horratzean dagoen apostu ideologiko politikoa kezkatzeko modukoa da, ez? Kezkatzeko modukoa oso. Ikusten dugu erasoak, eta zuk oso ondo esan duzun bezala zurine, par puntuarekin edo hartzen dugu, ze bestela ezkortasuna latza izango litzateke. Miren, aurretik izan dugu Miren Segurola eta berari ere galdetu digugu eza, honintzen beitak egunotan ateratakoa. Euskara ez da altxorra, polita ez da, irakurketa esan nahi dut, bai, bada, baina... Kantuak esaten zuen, ez? Maiten azazu gutxiago, ez? Bai, hoi da, ez? Osea, bada, azkenean bada indo-europearra ez den hizkuntza, lehenengo hizkuntzetako bat, bada galtzorian egon daiteken hizkuntza bat, beraz, berezik izaindu beharra, baina horretaz, haratago da gure eguneroko komunikazio hizkuntza eta alde horretatik begiratu behar diogu eta gure beharrak aldarrikatu behar ditugu, ez museoan egon beharreko altxor bat bezala, baizik gure egunerokoan erabiltzen dugun tresna praktikoak bezala, eta bueno, bai, politiak dira, horrelako ekarpenak politiak dira, bai. Honintzak beti ondo. Bai, honintzak beti ondo, eta baina edozein esparruan, ez bakarrik euskararen ondoeketan, baina baizik eta askotan. Beha, nire honekin urteak daramatzen, beti esatut estrategikoagoak izan behar gara eta romantizismo gutxiago erabili behar dugula. Euskararekin batzuk euskara ikasi dugu ja heldua garenean, nik 20 urtekin ikasi nuen euskara, eta beti izan dut ez dut euskara maite. Eta gogoratzen duen dela urteak idatzen nula berrian artikulu bat esaten duena nik ez dut maite eta ez dut maite behar, ez nik euskararekin politika egiten dut. Eta izugarrizko jaleoa, eta esaten nuen ezke benetan ez dut maite, ez dut sentimendu hori. Ez, nik maite dut, eta nire zetan dut, nire gurasoak Andaluziakoak dira, ordu nik maite dut Andaluziakoa zentua. Osa, harreman emozional hori, baina ni bizina ez herri baten, bizina ez komunitate batean, zinetan hori dan, batetik bere hizkuntza ofiziala, ordu nire daukat hori ikasteko obligatoriedadea, modu normatibo baten, Baina gero bestetik, ni feminista naiz, eta ordu feminismoak erakutsi dit oso ondo zer diran periferiak, zer da diskriminazioa, eta nolatan horrekin jarrera zuzena izan behar dugu eta erantzukizunez jokatu behar dugu. Orduan, netzako euskara ikastea da erantzukizun politiko bat, ez? Batetik da, nire herrian eta nire komunidadean dagoen hizkuntza legan, ez no Alemaniara bakarrikan ingelez ez zitzea, ez? Eta ikasi behar alemanez. Eta bestetik da, erantzukizun politiko bat diskriminazio gara batean dagoelako, ez? Gero egia da, eta ni honekin oso kritika naiz, eta egia da, romantizismo puntu batetik ere sortu ditugula euskararen markoak, eta batzutan ere sortu behar ditugu lasaitasunez euskaraz ikasteko prozesuek sortzen dituen frustrazioaren eztabaidak. Ni beti esaten dut, ni ez dakit ondo ingeleza, bere momentuan apostu egin duelako euskara ikasteko, eta 7.000 euro gastatu nituen euskaraz ikasten, eta jendea esaten, ondo gastatuta. Eta ez dute, bueno, a ver, ondo gastatuta eta nola ez da, 7.000 euro horrekin, karibera jungo nintzen. Baina, honen inguruan, hitz egin behar da, eta nire ikasketa prozesuan, egon dira momentu batzuk, gorrotot izan duana euskara, porque esaten duen guztia, lanetik urten eta bi ordu euskaltegian, me quiero morir. Hortaz hitz egitea importantia da. Lotza zitzean, ni bain dela gutxi pasatu zitean, egon nintzela 2 egun loin barik Euskal Herriko benetako herri batea jo nintzalako itxaldi bat emotea, eta egon nintzen... Zein da Euskal Herriko benetako herri bat, kuriosidadez? Ez dut esango, baina benetakoa Gipuzkoan dago, hori ja esango izuet, seguru ez. Benetako eta egon nintzen 2 egun, baina hau importa die, egon nintzen 2 egun loin baret, nire oso izabazarako ergatiboa gaizki jarriko dut. Ataun. Gaizki jarriko dut ergatiboa, eta orduan jendea begiratuko nahu, hau ez da benetako ezkandola, eta begira zazuen olako handan niara, ailegatu nintzala, eta bapauten batek esan zuen. Ni ez dakit euskeraz. Eta itzaldia gaztelania zein zen. Eta ni bapatean esan, ostia, behazatue, ni euskaldun berria izan da, ez paranoiakin, eta bapatean. Bakarrak ez dakilako. Eta, ni oso, ostia, honen inguruan ere itzegin behar dugu, ez? Atxotatuak behiratu eta horrekin bukatu nuen begiratu nuen, eta bermeo, neburun, romantiko horretan, ez bermeo, benetako euskaldun herrian da. Erabilera, ikara
jarri gutxi. Bai, eske gainera. Orduan, honen inguruan etzikia be bai, ez? Erantzukizuna dakan benetako den euskaldun hori benetan existitzen bada ere, edo bastardoak garen hoien. Bai. Horretaz hitz egin beharra dago, ez? Zenbateraino kanpotar sentiarazten zaitun, ikasten ari naiz, ez? Talde hortako izatea ari naiz horkoa izatea zenbateraino arrotz bihurtzen zaitun, hitz egin beharra dago baita ere, ni beste aldekoa naizelako, ni naiz familia euskaldun, euskalzale baten alaba, non ikastolak ilegalak ziren garaiena, seme alabak ikastolara eramatearen apostu egin zutenena, eta beti eduki dugu bizkar gainean euskara salbatzearen ardura. Horretaz ere hitz egin beharra dago, ez? Osea, zenbateraino den autu naturala, gero agian heldua izan zarenean bai egin duzula horren aldeko autua, edota zenbateraino izan dan, zure tribuak jarri dizun motxila bat, ez? Azkenean, behar bada zurezat ere, xamurragoa litzakelako kaxeroa izan beharrean guai izatea eta gazteleraz egitea zure lagunekin, ez? Zemate realitatetaz hitz egin behar dugunekin. Bai, eta horretan bizipenik ere izan dezaket, nire Espainiar nortasun agerian belauntza jartzen du, tezetarekin. Eta, bai, norberak badu bere esperientzia, baita hizkuntza ikuspegitik ere, izena, Nafarroa edonola ere estatu guzia dela zalantzarik ez daukagu, eta Alex López ezagun egin da, lehenago ere Hues Bailarako alkateak egin bezalaxe, Alex Lópezek besteak beste babesa du UPNerena eta Juntos por Orkoien Y-arekin plataformarena. Alex Lópezen proposamena ez egu oso argi geratu. Gauza zer da, zergak bi bider ordaindu behar dituztela, euskaliztunek bi bider joan daitezkelako ludotekara, jakineko nuke Orkoingo ludoteka nolakoa den. Hori, akaso, beste ikerketa lerro bat izango da. Edo nola ere, Altzorriz, PSN burua Nafarroan eta babesa eman dio. Nola leike, eta Txibite Andereak zer esan behar du guzti hori buruz, estatu mailan PSN ez denean halako jokabideetan sartzen ari. Imaginatzen duzu, Balear Uharteetan edota Katalunian, Galizian halako fobia, hizkuntza fobiekin hasten tira. Honek badu atzean bere esan nahi bat eta interesgarria izan da, edabide bateko buruak berak Altzorrizi belarritik tira egin barra izan diola, Noticias taldeko Josua Santamaria, Nafarroako Noticias taldeko buruak esan diolako besteak beste argi biltzeko ze babesten duen, hau eskuin muturreko diskurso bat delako eta boxeko hautagai batek esan dezaken gauza bera esan duela Orkoingo alkatea, bukatuen ere txapa. Baina gustatu zaigu ondo ari ginen hitz entzuten eta gustora ari ginen. Neskak, alare benetan analisi ez sakonagoa, baizik eta beste analisi mota bat ekartzen diguna, bestelakoa. Bitiora iaperi zuzenean egiten diona, eta bera nik uste dut pixkanaka karaitzen ari dana, gure Antonio Jokegi. Izatea politikan euskarari itxi izateak eta hor dago euskara foboa ea izten duen ahotzuloa hábleme en cristiano en la ludoteca gure hizkuntza zapaltzen anemenka eta hor dago euskara foboa, folklorea bai baina ez muñoa, lingua ez tonto, habla en castellano, plaga bat dira euskara foboak Nafarroan. Lingua ez tonto, habla en castellano, plaga bat dira euskara foboak Nafarroan. Eta hor dago euskara foboa, folklorea bai baina ez muñoa. Eta hor dago euskara foboa, ea izten duen ahotzuloa. Lingua ez tonto, habla en castellano, plaga bat dira euskara foboak Nafarroan. Lingua ez tonto, habla en castellano, plaga bat dira euskara foboak Nafarroan. Háblame en cristiano, esaten diute, Euskal Herrian daude eta zeu dute. Háblame en cristiano.
kristiano esaten dute, Euskal Herrian gaudeta ze uste dute, Daga bat dira Euskara poboak, Nafarroa, Andoni, ze polita bere, forever. Andoni, zua izan dela on fire. Zora garria analizia eta bai, esan da humorearekin hartzen dugulako, ez da, hitz egiten ari ginena, baina gero eta maizagoa dira, esan dugu, horrelako erasoak, eta naiz da humorearekin hartu, leno Miren Segurolarekin esaten zan bezala, esan digun bezala, Errioxan gertatu zela desobedientzi hori epailarekin, agian hasi beharko gara desobedientzi zibilak egiten ere euskararen inguruan, ez da? Bai, ikaragarria bestia, nik periferia territorial batetik etorretakoa naizen ez, Arabatik, bai egia da bera, ez? Berak esaten duela, oso interesgarria den esaldia, ez plaga bat da euskarafobak Nafarroan, eta nik nahi dut ikusi beste aldea, ez? Eta da nolako horrelako herrietan, zeinetan askotan, ez? Badagoen mugimendu oso euskarafobiko indartu bat, ez? Araban hori ere bizitan dugu, nola benetan euskararen aldeko militanteak benetako militanteak dira, eta benetako eta benetan bai erabiltzen dut oso modu politikoan eta ez esentzialean, eta bai gustatuko litzaiake horren, ez, ikaspenak ona ekartzea, ez? Nire izugarri polita dut zait, adibidez Gasteizko kaletan zenbat edatu dan euskararen erabilera, ez? Eta askotan ez, nire askotan ez dut zenbat egiten duzu euskara Gasteizkoa izateko, hori da klasiko bat nire. Ze polita den esaldi hori da, plasto emateko. Behin esan ziaten, ez? Txotz garaian esan hori. Behin esan ziaten, ez? Hernanin, eta nolatan arabar bat euskarazko liburu bat idatzi dut, eta esan du, bai, olako gauza gertatzen du Euskal Herrian, orduan ez, broman eta hartzantzetan nahi, baina bai dut zait izugarrizko lana egin dela, ez, bai, Nafarroko hegoaldean, zein Araban, ez, euskararen ere oieran sustatzeko eta estrategikoki askoz interesgarria egintzen zen nola egin dan borroka hori, ez? Ez dalako maitazunetik egin baizik eta benetan behar eta erantzukizun batetik, ez? Eta niri bai gustatuko litzaiake horren apologia egitea, ni euskararekin bakit pesimista izan beharrela, pesimista aktiboak izan beharrela, baina ni oso optimista naiz, benetan, oso optimista naiz euskararekin. Nere herrian, denoi, izugarrizko aldaketa positiboak ikusi dituela, ez? Eta, ni adibidez txikitan bizitzen nintzen ere inork, edo nekuadriako adibidez, euskara hitzitun bakarra. Eta bain ikuste ditut bere semeak, eurek izaten duten semeak, danak dakit euskara eta danak hitz egiten dute. Eta nik nire ustez hori, mugaten edo bestean ere garaipen bat. Bai, zalantzai gabe. Dela, honekin ez naiz naif izan nahi, kontuzibili, oso argi dakat, ondarkari bat dauela, judizialitik oso... Ez baina gustatu zait horrekin azaldu duzula pesimista aktiboa zarela. Hori gustatu zait, kontzeptua gustatu zait. Eta ez duguna galdu behar da, borondate errealistak izan behar dugula. Eta, alde batetik salatu, Nafarroan, euren legedia ere ez dutela betetzen, berriz ere pixka presoekin gertatzen dana gertatzen da, ez? Zonifikazioa, hizkuntza legea, ez? Eurek jarri zuten, ez da gure gogokoa, bete dezatela, beraz, zonalde bat, elebiduna baldin bada, bete beharra daukate. Eta hori horrela da, eta bete egin behar dute, eta horrez duke egon behar inolako eztabaidarik. Eta zuk esan dezunaren arira, horrelako gauzak gertatzea izugarri baikorra eta indarra emate dizut esatezu bai norabide honean goaz, baina gero ez dezaguna ahaztu arnasgune diren zonalde guztiz euskaldunak izan diren askotan erabilera maldan bera doala. Behar bada, iritsiko da normalizazio epel batera non ezagutza maila handi batera iritsiko garen, baina gero erabilera zea, orduan lehen genitun uharteak bezala ziren eskualde batzuek non oso euskaldunak ziren eta lehen Miren Segurola izan dugu eta Urola gainera adibidez ez genuen gure arnasguneetako bat, zuk Oiartzuna aipatu duzu eta ez da gizten, Oiartzunen kale erabilera eren bat jetxidan azkeneko urteetan. Eta horiek dira alarma kontuak. Orduan, badakigu berez sistemaren helburua uniformatzea dela, beraz gaien diren hizkuntzak bakarrik geratzea eta nortasun propio duten hizkuntza txikiak desagertzera, sistemak bilatzen duena pixka bat da munduan gelditzea inglesa, gaztelera eta txinoa eta ez? Eta orduan txikiok bizi irauteko horretan asko daukagula egiteko,
baina zuk esate dezuna, ospatu egin behar ditugu garaipen txiki horiek, non eremu erdaldunetan jende batek ikusten duen euskerak irekizizkiola ateak beste modu batean bizitzeko, ez, bere egunerokoa, eta horiek ospatu egin behar ditugu, baina alarmak pizten zaizkigunean ez ditugu gutxietsi behar, eta esan, ez, ondo ari gera, gero eta gehiago dakigu. Ez, alarma horiek hor daude eta kasu egin behar zaie. Ez diegu gutxietxeko eta gainero arrazoi guztiz, ospatuko ditugu. Ospatuko duguna, lehen esan dut Andonio Jokiegi gure Bittora Jape berria, sentitzen dut Bittorre. Guretzat oso garrantzitsua izan zara gure gaztaroan. Bittora Jape, zuek 82an Bittora Japek abesti hau egin zuenean, nun zinaten, zurina ezakizuri galdetu behar dizudan, edo ez? Ba, ez galdu, ari nez pentsatu txikian izan, ez? Oso txikian, 82ekin oso txikian, mire, txikieria, herri urratxerako egin zan kanta hori, ez zuen Bittorrek egin, eta herri urratxerretan izan. Etengabe zegoen. Eta aizkoraka dago disimulatzeko, esango dut, eta 82an ni erdara ikasten, Donostian aterrizatu berri. Amara berri ikastetxe publikoan. Pedagogia oso aurreratua, hori bai. Ni Hernanikoa naizenez oso herri euskalduna zan. Tira, en fin. Bittora Jape, bere abestia entzuna dugu, barkatu miren, Bittora Japeren abestia. Eta hau ere, ez da aldarraroa, euskararik gabe, Nafarroa. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Zintzo beteko dudala zindagit. Gogor lan egingo dugu Euskadi hobe baten alde. Prometitu dezakedana da, pasioz jardungo dudala. 21 de abril. Es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Hi friends, Imanol Pradales from the Basque National Party. Bueno, en fin, neskak jendeak daki hauteskunderi da honek, 21, 7, 14, ekainan, ja ez dut uste, baino apirilean bada ere, esan beharko luketen noizbaiten, ez da halako baten, zurina. Bai, ni desesperatuta nago, eta esaten ditzen bi kontuengatik. Batetik, apirilean izango dela badirudi, eta apirilean daude labiak. Osa, lau aste dakar. Azkena, San Prudentzia eguna da, bezazta gaurez, Arabarren eguna, ezin dira hautezkundeak. Horrezin dira. Horretarik. Eta jadenik izan dugu behin, 28an, behaz, mesedez urkullu ez jarri. 14ean, ni badaketa oso espendela irudituko da, baina ni jungo naiz Andaluziako Sevilla festara, eta orduan ezin dena izagon hemen, orduan, behar dugu jakin ja noiz dan, eta gaina, kanpainaz hasila dago, ja, serio jarri, jartzen da beha, kanpaina berez hasita dago, prekanpaina beraz, orduan. Bueno, nik uste Urkulluk atxeratzen ari ala batetik, lege batzuk aurrera atera behar ditxulako, 3 uste dut daudela jartzeko, eta geho, nik uste hemen EAJak ari dela bere kalkuloak egiten eta prestatzen benetan Pradalesen puesta de largo hori egiteko, eta horregatik atzeratzen ari dira data, eta horregatik ez dakigu. Baina, bueno, beharrezkoa da, ja. Edo nolare, Zurinek beste hostia bat esan aurretik... Ai, ama, barkatu. Zurine, aukera barkatu, emango jarri zazu mikroa pixka gora isio. Eta bitartean, Urkulluren, ez dakit, barruko tripak, guazen berreskuratzera, Urkullu, 0-0 zazpit. Bai. ¿El candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa... Nire egunerokotasunari eutsi nahi diot, eta oraindik badaukagu asko egiteke, eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Honi
joko eta zikina ere diezaiokegu, data festa izugarria. Zaizu iruditzen bestaldetik Pradaleson ezkero lehendakari ere, ez dakite, jazkera izango da, San Sebastianetara ere ekarri zutela? Tira, guzti honekin, aste honetan, antenatik aten, analisian izan ditugu bi momentu izar. Eta horietako bat Iñaki Iriondok, zenbat kontu izan dituen aste honetan Iñaki Iriondok, baina besteak beste Pradalesen urtegunaz aipamen egin zuen, lehen lerrora ekarrita, eta bertan, apirilaren 21 Pradalesen urteguna hori izango ote da, hauteskunde eguna, aipatu du baita ere ezinezkoa dela, Zurinek ondo esan dizuen bezalaxe, San Prudentzioak tarteko, urrengo asteburua ezetz, beraz, hasi gara deskartatzen, eta aizue, hemen sorpresa, Diario Eseko Maialen Ferreirak ostegunan bertan hauxe esan zigun, alegia ekainean izango direla. San Juanetan jarriko ote dituzte, hernaniarrak izorratzeko tira. Aste honetako analisietan mintzat, datak zabaltzen hasiak dira, eta egia da, gobernuak jardunean segitzen duela, eta hainbat lege izteke dituztela, eta jubilatuko diren sailburu hainbatek euren karpetatan egiteko dexente dituztela, hitz egin dezakegu Tapia sailburuaz, Azpiazuz edota Erkorekaz besteak beste. Onaino, ekarpen txiki hau. Miren. Nik eski irudikatzen dut Urkullu, horrela trintxera batean, ez naute mugituko Rambo modura, nik horrela irudikatzen dut egia delako, badituela lege batzuek, atera nahi dituenak, eta ez duelako utzi nahi nolapait irudia lehendakari antzua izan dana, eta ez duena benetan olako ezer eskaintzeko, ez nik hau eta hau izan dudan ere, nire ekarpenak gizarteari eta horrela, orduan, baliteke hori izatea, baita ere bada PNV-en gertatzen ari direla oso gauza arraroak, non Arabarako zerrenda burua aukeratu duten eta oinarriek aukeratu dute alderdiak proposatzen ez zuen norbait, eta hori EAJan oso gauza arraroa da, orduan, barne... Bibatez oso profil interesgarria da Arabako burua, Ja, bueno, baina hori etzan espero zena, eta gauza horiek adierazten dute PNV-en urak mugituak datozela, ez? Pradales aukeratua izan zen eta jende arteratua izan zen modua. Guggenheimekin atzera pauso hori eman izanarena, osea, EAJan kontrolatzen edo ezagutzen ez dugun zerbait gertatzen ari da, eta orduan gu egon gaitezkenik adibidez esan nuen, hemen esan nuen, martxoak 10ean izango hauteskundeak eta ikusten da ez dutela... Zun medium bezala ez zaitugu hartuko hori, argi geratu zaigu. Guk denak pentsatzen genuen martxo aldera, Beti ezin da asmatu, mediumek ere... Ia denak pentsatzen genuen martxo aldera izango zirela, Eta hori ja deskartatuta dago, ja epeek nonbait ez dute ematen eta ez dira martxoan izango, orain apirilan ote diran edo ez, baina nik irudikatzen dut benetan eta ezin dut kendu gaineteke Urkullu dagoela hor atrintxeratua. Begira, ni ez nator bat horrekin, nik uste dut justo kontrakoa. Nik bai usteet, eta bat nator zurekin ez, EAJan mugimenduak daudela, barne mailan krisi bat dagoela lidergadoarena, oin arte, ez, beti irudikatu izan du, ez, kontronpean, baina nik uste bai egia da Urkullu edo Pradaletzen izena nola atera zan, usain arraroa somatu genuela, baina aldi beran usteet Urkulluko oso leiala dela alderdiari. Ez, eta usteet benetan Urkulluren atrintzeramendua hau, ez dela Urkullurena baizik eta EAJak zergatik ez dakit oso ondo, baina erabaki duen atrintzeramendua bat badala, ez? Seguramente egongo dalako Pradales hautagaia formatzen, bere irudia, bere marka diseinatzen, Otxandian hori espazioa ematen, Otxandianok lekua oikitzeko gero kontraofensiba egiteko, eta hau oso pautatuta eta definituta dagoela, legia ez dago Urkullu esaten hemendik ez noa, ez? Porque seguramente Urkullu badauka nora jo, ez? Eta hosi, nire gogatzen dut, eta irudia iruditzen zait oso prozesu antzekoa pasatutzela bere momentuan Gorka Urtaranekin Gasteizko alkatea izan zana, ez? Bera, errepikatu etzula eta jende guztia esaten genuen, le han cortado la cabeza, eta gero, atea zen tope bera, ez? Artolazabalen alde eta oain badauka postu bat, ez? Orduan, ni bai usteetea EAJ krisi batean murgilduta hauela, baina EAJ herri honen kontrola izan du urte asko, orduan ez da ere txikikerietan ibiltzen, ez? Eta zapatu honetan, alegia,
bihar, ez dut bihar dela, ez dakit bihar edo igandean, Pradales aterako da, eta gaur Ortuzar, uste dut erraio Euskadin izan dela, esan du, va sorprender. Orduan, nik uste dut oso ondo hasi direla neurtzen. Ez dakitze puntura arte hori ondo, aterako zaio neodezen egia da, EH Bilduk bere makinaria guztia atera duela beste gizon batekin. Orduan, hor egongo da leia bat, baina, ojo, cuidado. Bai, izan ere, esan du lehenoekinek, ez da, Pradales Donostiako danborra dan, eta ikusi genuen Otxandio no ere, denak Donostiako danborra dan. Egia da, pentsatzen hasita kanpainak nola egiten dituzten, baino gehiotan hitz egin dugu, ez da, kanpainak eta orain herri joango dira, San Sebastianak, gero bestiak, gero Inotiritan, gero, en fin, kanpainak, beti kanpaina, baina ez datoze hauteskundeak, Eta hauteskundeak ez datozenez ere, miren, leheno bota duzu Guggenheim Urdaibai, ze atzera pausu arraroa, edo ez, edo oso antolatua. Ez orain bapatean atzera bidea. Zenbat aldiz egonda gainera hori mai gainean, ez da, miren? Bueno, ikusten dena da, egin nahi zutena, beste gauza batzuen artean legala ere etzela. Etikoa ez izateaz gain eta ingurumenari egiten dion kaltea aintzat ezartzeaz gain eta horrela, etzen legala ere. Orduan norbaitek aholko egin diete, bueno, oraingoz ezazutela gai hau mugitu, ez? Eta behartuta sentitu dira. Lortu behar duguna da, gelditu behar izate hau, behin betikoa izatea eta zentzurik ez duen proiektu hori gera araztea. Leheno ateratia lehendakari oiak agirretaz hasita eta repaso egin dute Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariei buruz, Ardantza atera da, nik proposatzen dut Ardantzaren txaleta hartu eta hor Guggenheimeko sedea edo egitea eta, bueno, pues bira, ja kaltea egin zuen, kaltea egina dago, legea erabiltzen duten nahi duten bezala, hori eraikia dago eta hor egin dezatela, museoa. Hala, proposamen bat. Ni oso dut zailu gaina. Resnago horren alde egiteko, ez egia da badiru dila oso pauzu kontrolatua eta tempus elektoraletara begira. Egia da hori erakusten digula, ez? EAJaren ahulezi politikoa edo behintzat ematen ari den bandazo horiek erakusten digula. Baina liberean ere azken orduetan entzun ditugu, ez? Ez ere Bizkaiko hainbat buruzagien hitzetan, pixkat erabaki horren kontra, ez? Eta parapeto batean, trintxera batean Urkullu bera ipintzen, ez? Urkulluek azaldu beharko dugu zergatik hartu duen erabaki hori, nik hori entzun diot, ez? Bizkaiko Foralduniko buruzagi bati. Eta liberean, ez? Gaur Ortuzan Radio Euskadin ezan du, ez? Urdaibai den proiektua egongo da, ez? Ez dakitze puntura arte, benetan berriz ere, eta nik oso konspiranoika naizela, eta uste politikan gaina konspiranoika egiten behar garela. Nik uste igual ere EAJak testeatzen ari dela modu batean edo bestean, ze diskurtsoari eman behar dion ez dakit bidea, ez? Orduan, atera da honekin Urkullu ja dago erreta, orduan, berrin du pizkat gehiago erre, baina gero atera da beste fakzinoa, ez? Orduan, bere bi hautesle horiek mantentzen nahian daude, ez? Elite ekonomiko horiek. Beti esan da PNV bi anima ditura, ez? Bai, baina beti izan da hegemonikoa, eta momentuntan sorpazoz hitz egiten ari da, gara, beraz, bi arima horiek, ez dira bakarrik mantendu behar, baizik eta handitu behar dira, ez? Orduan, guazen ikustera Urdaibairen gaia elektoralki zer rekorrido hartzen duen, zen, nahi keskatzen nago, ez? Gero egia da, hemen dagoela da, proiektuaren eztabaida, ez? Eta zentu horretan, gatozela danok, salbajada baten aurrean, gabiltzara eta berriz ere mikrofona igoko dut. Hori da, zati emoitu zaizulako. Zapur polita jartzen dut, baina mikrofonarekin txarto. Zati polita koloretsua, baina mikrofona txarto. Bai, baina egia da esan duzuna, baina azken finean esan duguna, dena hauteskunde kanpainaren barruan dijua, dena itxuraz pasa daitezke gauza batzuk eta hegemonia galdu daiteke edo ez, baina gauza batzuk argi daude, orkestatuak daudela. Guk argi daukaguna da, Ekil doktorea behar dugula, beste analizitxo bat egiteko. Eta aste honetako analisia zido labur azkar zuzen honetan, gara naizen artefaktua ezagik jarritu duzuen, ez baduzue horren berririk sartu, klikatu, lehengo gertakariak oraingoak etorkizunari begira jartzeko norbere iritzia
jorratzeko, eraikitzeko, tira ez naiz askoz gehiago luzatuko, guk ere badaukagu gure artefaktua, aste honetan Cabacas auziaren lehenengo epaiketa, akusatuen eserlekuan ez zegoen Cabacas auziaren erantzule nagusiena Ugarteko, baizik eta horren berri eman zuen Garagunkariko zuzenaria, eta Iñaki Iriondo kazetaria aste honetan geurean izan dugu nahi zuzen ere. O se lo escucha y se toma toda la posición. Suave. A ver, Ugarteco, manda un alfa aquí, hay una persona herida. Es un ciudadano, sí, no sé si un pelotazo se ha desmayado, no sé. Vale, se habrá desmayado. Ugartekok beharko zukeen akusatuen eserlekuan eseri, baina gaur hala izan beharrean, Cabacas familiaren abokatua eta Garagunkariko zuzendaria ikusi ditugu, bertan eserita Iñaki Iriondo kazetariarekin batera. Bueno, gaurko egunetik epaiketa zarago doan zerbait hiru gogoeta planteatu nahi ditugu egunkariez. Eta ikusten duzu, artefaktua martxan jarri dugula, eta artefaktua martxan jarri den honetan Urdaibaiko auziarekin ze demontre gertatzen ari da. Akaso, Ardantza izan zen Urdaibai Guggenheimen proiektuaren lehen harritxoa jarri zuena, bere txaleta Urdaibain eraiki zuenean, gogoan duzue, haure artefaktua da? Que es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Eta ritmo batetik bestera, zestoako arrobia, hau ere artefaktua izango da, ezta? Ellington Town gogoan duzuen, nik zintan neukan, eta zuek, tira, zestoako gaztetxean, ze demontre pasatzen ari ote da? Gauzak non bukatu du apostasia kanpaina honetan? Donostiako gotzaindegira deitu duzu. Lester Garatzurekin. ¿No sabes, escenario? ¿Donostiko gotzaindegia? ¿Con? ¿Donostiko gotzaindegia? Sí, aquí es. Dígame. Elizak zestoako gaztetxea desalojatu nahi dolako deitzen dut. Jakin dezazuen, apostasiaren kanpainara batu eta apostasia egingo du. Eta horrez gain, ahalik eta jende gehien animatuko dut apostasia egitera eta Elizaren jarrera salatzera. Elizaren diru gozearen aurrean gaztetxea defendatu. Zestoko gaztetxea aurrera. Ikusten duzue, gaztetxea, Elizaren jabetzak, apostasia, ikusten duzu Urola Kosta on fire dagoela, kontu gehiago. Donostia on fire, ze demontre gertatzen ari ote da baskulinarinen obra horrekin, Donostiak udala izan da, amenabarri izan da, Zuaitzen eraistearen benetako erantzulea. Los árboles de la acera, que no los valoraba Íñigo, también se van a instalar. En principio están fuera del ámbito de la obra. Seguramente sí, ya os he dicho que en alguna fase de la obra es posible que tengamos que cerrar el acceso por temas de seguridad, pero en principio esos árboles están fuera del propio ámbito de la obra. Gauza gehiago, Gipuzkoako ez atez ateko hondakinen auziak nora eramango ote gaitu, orain Gipuzkoa versus Nafarroa edota Asensio versus Ayerdi. Zenolako festa daukaguna? Saiatuko gera atezatekoa gelditzen, iruditzen zaigu sistema hori ez dela egokia, ez dela garbia, ez dela erosoa, ez dela merkea, ez dela merkea, ez dela merkea, ez dela merkea. Ez da la garbia, ez da la merkea, ez da la garbia, ez da la merkea, garbia, merkea, garbia, merkea, garbia, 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 merkea, merkea. Zaburra zutara, guaten, Gipuzkoa, guaten! Eta doinu martxoso hauek lagunduta, zer esan ote du astonetan Asensio jaunak? Bere karrera politikoak segituko du eta geroz, ene bada, Jaurlaritzaren errua dela, Nafarroarena. Wow. Kode hori hemen dagoela baimenduta, beraie badaukate kode hori. Kodeak jatorrian jartzen dira eta horren ardura Eusko Jaurlaritzarena da.
Eta hau eskaleta tekniko bat da, gaurko programaren grabaketarako, baina Iñaki Iriondokazetik esan dizugu gaizto xamarra bilela astonetan, eta esan du agiri horiek aurtengoak direla, orain gutxikoak, eta lixibiatu likidoen auzia ez dela joan den astekoa. Tira, hemen zeo zerk lixibiatu hauetaz aparte ezote du zeintxarrik. Ez du asko sartu nahi Asensio jaunarekin, baina eske esan dituenak. Bilatzen ditugu lixibiatu horiek ez dira ekotoxikoak, eta horregatik analiziak guk egiten ditugu eta hemen daude. Zerretatzen da han, han ikusi beharko da, baina nasketak ez ditugu guk egiten. Hau gerozetan nahasiago dagoela, ez daukagu zalantzarik. Eta soilik, Nafarroko gobernuarena da, ingurumen departamentuarena. Eta bestelako doinuei helduko diogu izan ere laurariak biziki haserre daude, biziki. Eta deigarri egin zaigu bakizue Ipar Euskal Herrian kalera ateratzen direnean, benetan ateratzen direla ez da txantxetarako konturik, Aburturen Bilboko manifestazio horietatik haratago dijoaz, eta klaksona oso ondo erabiltzen dute. Eta polizia datorrenean, Bagoaz, bukatze aldera, kirol kontuak noski baietz, San Cristobal Stream. Ikusten duzue, Armada Espainiarrak San Cristobalen maniobrak egiteaz aparte lasterketare antolatu duela eta Nafarroako Atletismo Federazioarekin oso haserre Nafarroako atletak mesedez halako gauzak egiteari uzteko. Tira, halako gauzak eskatu behar izateare, akaso Orkoiengo alkateari galdetu beharko diogu ea hau ez dakit nola ikusten duen, tira, txiste txar batzen. Bukatzen goaz, Palestinako auziarekin naizue, Palestinarrek zerbait irabazi dute aste honetan, eta ez gara ari auzitegi gorentasun horre buruz, giza eskubideen auzitegiari buruz, baizik eta Katarren futbolean Palestinak izan du garaipena, eta Euskal selekzioak ere zoriondu egin nahi izan du selekzioa, izan ere ez da ez gutxiagorako izan. Hong Kong, China face Palestine in the Abdullah bin Khalifa Stadium in Doha, with both sides looking for a first-ever Asian Cup win, a win which could also open the door to a first-ever knockout round appearance. It's all to play for the teams who trail the United Arab Emirates and Iran in group. Eta garrantzitsuena, bizkaitar bat, jokalari, Palestinako selekzioan, Leioako Ahmad Eyar jokalaria bertan aritu delako, eta zorion mezuak jaso ditu sare sozialetan. Gaurkoz bukatu da, gehiegi luzatuko delako bestela, Ekil doktorearen atala. Hong Kong's head coach, Jorn Anderson, has opted to bring in goalkeeper Tsai Ka-wing, who makes his first. Zenbat gai, Ekil doktoreak karritakoak, eta akaso bati helduta, ze badira gaiak hor ikutu ditun artetik, nino, nei audioarena marabilatu nau, autotxoketara ekarri nau, baina autotxoketara edo txoketara eramaten nauna benetan apostasiaren kontua da. Izan ere, egia da, nik esperientziz esan dezaket orain dela urte desinte saiatu nintzen apostata egiten, oso zaila jarri zidaten, 1000 buelta eman ondoren, nazkatuta, egia da, utzi egin nuen, baina orain asko erraixagoa omen da, ez da, zurine? Bai, ez dakite, ikusi behar dugu erreza den edo ez, bai uste ezberdina izango dela emakumea izan da edo gizona izan da, zen azkenean apostazia egitea, da, Elizaren kontra egitea ez, juta Elizaretena, eta zatia, esaban azazu hemendik, zurekin ibilbidea egin nahi ez dudalako, zuen balioen kontra nagoelako, ez? Eta, maneretako oso kanpaina interesgarria da, zen askotan, Elizarekin gertatzen zaiguna da, naiz eta ni bataiatu izan, eta fede duna izan edo ez hori berdin da, ez? Fedea beste kontua da, ezik eta instituzionekin ez dakat inongo harremanik, eta orduan jendea egiten duna da, paso egiten dut, baina hortze gabiltza, ez? Kontabilizatzen dugu eta gero instituzionek, patriarkala dana, misogina dana, rasista dana, klasista dana, gure izena, ez edo gure zenbakia erabiltzen du erekin ekonomikoak, atatzeko ez gogoratu behar degulako,
hemen ez dela fede kontuaz, baizik eta negozio kontuaz. Ez orduan, ni oso apostazioaren aldeko apologa naiz, eta uste dut egin beharreko kontua dela. Eta hemen zestuak egin duen kanpaina oso interesgarria da, pizten duelako eztabaida horren inguruan, eta ere azaltzen digulako zenolako pausoak egin behar ditugun justuki apostara izateko, ez? Egia da, niri Elizara jutea pixkat nagikeria moten diat eta pereza ematen dit, baina, egingo dut. Egingo dugu. Zestoako gaztetxekoak egin dute, hain zuzen ere hori, esan bezala, izugarrizko kanpaina ondo pensatua eta eraginkorra, ikusten dezunean beti gaztea sormena itzela. Bai, azkenean badalako erantzun bat, gaztetxea Elizaren jabetza da, bota egin nahi gaituzte eta zer egin dezakegu, eta egin beharrean gotortu, protesta eta ez da gizartarla, guazen zerbait eraikitzea, eta orduan egin dute kanpaina bat gainditu egin duena, zestua herria, zestuako gazteak, gaztedia orokorrean, zabaldu egin dana bete-betean asmatu dute, eta batzutan herria ekimenek asmatzen dute, kasu honetan horrela izan da, eta norberari pentsarazten dio ze harreman duen Eliza Katolikoarekin. Eliza Katolikoak ez dezaguna ahaztu privilegio pila bat dituela, eta privilegio horiek edukitzearen atzean dagoena da dituen fededun edo inskribatutako kopuru bat. Eta orduan, hor, modu aktiboan esatea, ez dut joko horretan sartu nahi, hortik ateratzea nahi dut, ni ez nazazutela erabili egiten dituzuen horietarako, oso interesgarria iruditzen zait, eta iruditzen zait kasu honetan gazteek asmatu dutela, ez da beti gertatzen, batzutan kaleratu zen dutenean gaztetxe bat eta horrela jasotzen den irudia da negatiboa gazte horiekiko, eta oraingoan lortu dutena da, jende askok bere burua jartzea aukera horren aurrean zer egin dezakenik, ez? Interesgarria. Bai, eta badirudi esabatzen garela Elizatik, erradikalak garelako, baina guzteta saldu behar dugula bebai, zergatik esabatzen garen Elizatik, eta nik honekin esaten batean naiz, eta esaten beti dut ez dakala zerikusi fedearekin, baizik eta Elizak neregan egiten du indarkeria guzti horregatik, ez batik negozio badelako, nola, negozio horien kontra nagoelako, baina ez etik adibidez emakumea izan da, nik adibidez junintzen edo saiatu nintzenean zu bezalazte, prozesua abiatzen, junintzen behar nintzen apaizaren gana asaltzea zergatik, nola zergatik, zergatik azaldu behar dizut, zurekin ez dudala ingo harremanik eukin nahi, eta nik momentu horretan oso modu estrategikoan, begira abortatu dudalako, eta hau da, bizitza bat ukatz, eta orduan, esan zen, baina demostratu inbehar diazu, abortatu dezula, eta orduan ekarri behar diazu justifikante, eta nik momentu horretan zan, baina ze violentua da, hau, holan egitea, orduan, zuk, egia da, orain, errezagoa dela, baina la ere, eman behar dizkiozu esplikazioak, eman behar dizkiozu azalpenak, Elizatik juteko, hau maltratu hutsa da, zazu imaginazazu zure bikotea haustu nahi duzula, eta orduan zure bikotea azaltzen dizu. Azalpena ulertu arte, eta jungo... Ez barkatu idatzi zen, baina nik konbentzitu arte benetan erabaki hori dela honena, ezin dezu joan, ez, ni banoa, eta gero ikusiko duzu, onartze dituzun esplikazioak edo ez. Aur bat, bataiatzen den momentuan, gurasoek ez dute inolako frogarik erakutsi behar fededunak direnik, praktikanteak direnik, alta emateko hori da pixka bat... Apostatu bat duzu ezin duzu bataiatu bide batez, Oida, klaro. Juten batea, ukatzen duzu, eta esintzara diaz, nik orientaratu nintzen dela gutzi, ezintzea eskontza batean izan padrinoa. Inongo arazorik dakaguen ekin, baina, ondo dago jakitea zer suposatzen duen, baina alta emateko ematen du telefono konpainia bat, alta emateko dena errestasunak dira, eta baja ematen nahi dezunia zerbitzua ez delako zure gogokoak pega besteik ez dituzu, ez, alta ematea bezain erresa behar luke baja ematea. Baina inoiz gertatzen. Agian okuri esan behar diogu, horretaz arduratu dadila, Bestak beste esateko ere, gotzain negira ditu, ikusi gu zestoako gazteonak gotzain negira ditu, eta gazteleraz, eta gainera, falta zitzean esatea, hablamen kristiano, gainera gustora geratuko liratekelako. Ni proposamen txiki da duket, jake asalpenak eman behar diogun, Elizari, eta hau da faena bat, ni egiten dut hemen proposamen bat, de kanpaina baita egitea, ez asmatzeko
gauzak ez da nahi dizkiogun elizari. Jarri dezakegu hemendik agentzia bat. Eta orduan goazen divertitzea. Jaki esplikatzeko eman behar dizkiot, goazen imaginatzera txarrena, nik ez nion lagun bati. Esaten badiogu garela lesbianak, abortatu dugula, orgiak egiten ditugula. Esango dizu ea parte hartu dezaken. Bueno, kontuz. Igual izalik ez, baina guazen egitera kanpaina bat, eta guazen ere lotxatzea apaiz hori. Gure bizitzan sartu nahi eta gure... Baina horri jartzen diozuna da lana, errezatu egin behar duzu salbatzeko. Jarri dezagun eurengan harria. Eta esan dezagun, ez utzi nahi dut, pederasta klub bat zaretelako. Utzi egin nahi dut, jarri dezagun ardura eurengan. Ez guzergat. Badaukagu ja amangunean egiteko zerbait. Zergatik usten dugu erakunde hau. Erakunde honek, hau eta hau egin ditulako. Genozidak direlako eta bar. Ez guk egin dugulako. Hitz batekin bakarrikan laburbeldukoet, bueno, hitza baino esaldi bada. Hitz bat baino gehiago. Egin zaitez apostata. Kampaina, hortxe ez dugu egina. Eta beno, gai ez aldatzeko neskak, izan ere badugu aste honetan izan dugu notizi txar bat, joan zaigulako bi baino gehiago joan dira, baino lehenengo zitzieteko joan zaigu emakume handi bat Euskal Herrian, batzuetan sensazio ere gutxietxia izan dana, eta izugarrizko emakumea izan dana, gure historian maite diren. Nik ezagutu nuen? Bai. Kene maitia badute bieg lili estia zeru kolore mireskarria izarren pare xoragarria gaztia zira oraino egun guzia nago Franco bizi zen bitartean ez nintzen joaten, ez da urte nahiko pasatu zidan. Eta gero Franco hil zanean hegoaldera. Eta hori niretzako izan zen berriz hastea karrera bat. Feminista aldundua, garaietan gauza baldintza asko zailak zirenak, ez da? Miren, bota iguzuz, badakigu bidaso alde hortatikan, maite idirenen inguruan denetari jakingo duzula. Bueno, ez tamalez berriz ere eskutuan emantendu dugun emakume handi bat badaukagolako, eta orduan pixka bat merezi du beretaz hitz egitea, ez? Bizkaiko herri txiki bateko, batzu jartzen dute Miraballes, beste batzu jartzen dute Zeberio, Bizkaiko herri txiki bateko emakume bat, 79an ihes egin behar duena. Bermion barko batean sartu, Biarritzera joaten da eta Parisen aterrizatzen du. Eta Parisen aterrizatzen du 79an. Maiatzak 78ko maiatzaren ondorengo Paris bizi harretan aterrizatzen du, euskal giroko babesa bilatzen du, han ezagutzen ditu gerora bere bikote izan dakoa, baina bestelako lagunak eta horrela. Beak Bizkaian hasia zuen kantari ibilbide bat, eta oalpa jupanki euskaratuz eta horrela, eta iesi joaten danean, Parisen lortzen du aukera bat kanfea antzoki moduko batean baita ere egunero gitarrakin abesteko. Musikari erabat lotutako emakume bat, baina ez musikari bakarrik. Beak Parisen ezagutu zuen Paris ura Euskal Herria bueltatu zenean, Biarritzera bueltatu zenean, ekarri egin nahi izan du zuen. Beak entrevista batean esaten zuen Parisetik gehien liluratu zuena liburutegiak zirela. Biarritzera etorri eta liburutegi bat eta argitaletxe bat montatu zuten. Hegoaldeko jende asko joaten zen liburutegi horretara debekatutako liburuak erostera garai batean, eta Franco hil artean etzen berriro ere hegoaldera etorri. Gero, bere musika ibilbidea musika klasikora gehiago jo zuen, behin eta berriz aldarrikatu zuen euskal emakume konposagileak eta ez genitula ezagutzen, eta horrela orduan egin zuen horretan ere bide bat, baina asko eman duen emakume bat, bai musikan, orduan eramaten zian ahots garbi horietako bat zeukalako prodigio bat zena, baina baita ere kultura, eta lehenengo aldiz entzuten zen, 78an edo argian egiten zioten elkarrizketa bat non esaten zuen, ezin zala euskal iraultza eta emakumeen iraultza banandu. Bata bestea gabe zentzurik ez zeukatela. Eta esaten zuen, feminismoa oraindik hitz egiten etzen garai batzuetan. Uste dut, badaukala ezaguna izateko aina arrazoi, eta berriz ere,
ez dok 13 itzalpean gelditu den beste emakume handi bat. Eta, bueno, joan zaigo, 80 urtekin bizi eder bat, uste dut bukaera arte mantendu zuela, ez, irudi garbi dotore hori, baina bizitzan ere dotore izaten jakin duen emakume bat. Eskerrak, bi apuntetxo besterik etzen bizkitzula. Baginekin horrela izango zela, baina bai, esan dakoa, emakume handia, Maite Idirin. Etxetik irten adi, bere gutuna entzun. Emakume, haiz batasunaren aizea du. Etxetik irten adi, Maite Idirin, lurrak goxo hartzaitzala eta lurrak goxo hartu behar duen beste bat, Piedad Córdoba. Zurine gainera aukera izan zenuen, bera aurrez aurre ezagutzekoa hori ohorea. Berarekin egon nintzen FARC eta gobernuaren, eta Kolonbiako gobernuaren arteko konversazioak hasi zirenean, eta liluratuta geratu nintzen bere indarraz eta bere argitasun politikoaz, ez? Nik uste Kolombia bada herri politikoki oso komplexua, eta bera beti izan du argi bi gauza, eta bada emakumeak izan behar zutela eta izan behar dugula paper protagoniko bat politikan, eta orain izatea, lortu dugunarekin erraza da, naiz eta politikan egotea ez denik erraza, baina bera oso argi izan du beti hori. Eta beti lagundu izan ditu, bere alboan izan dituen hainbat eta hainbat emakume politikan egoteko. Argi izan du beti emakume beltzak izan behar duten eta komunitate beltzak izan behar duen papera politikan eta gizartean, eta bere funeralean ikusten genuen ze importantzia izan zunez afro-kolombiarden komunitate hori, ez? Eta gero netzako importanteena, eta da, bera beti egin du bakearen aldeko apostu bat, ez? Eta bakea eta Kolombia gerra batean murgildutan zegoen momentu horretan, eta benetan aktoreak, ez? Kontienda batean barruan zeundenean, bera ala ere apostua oso argia izan zuen bakearen alde, ez? Eta hildenean ikusi dugu, ez? Zenbat babesa jaso duen komunitatetik, gizarte mugimendutik, indigenetik, afrodescendiente guztietatik. Orduan, penaz ikusten dut gero izugarrizko indarra, zekan eta Euskal Herriko politikan beti, eta pala den, eta nespargarria den, eta gizonez beteta dagoen, eta dena berdin jasten diren, eta horretan horrelako irudi potenteak, nik gomendatzen dut bere mitinen bat ikusten. Ez edozein mitin, ipin eta orduan biberratzen duzu horrelako lidergoak hemen Europan behintzat ez ditugulako. Guztiz ados, ikusi Piedad Córdobak benetan merezi zolako duzun energia eta indar hori zuri ere goxo hartzaitzala lurrak, Piedad Córdoba. Los de abajo con piedad, las mujeres con piedad, los niños gritan piedad, todo el mundo con piedad. La paz está con piedad, los negros son de piedad, las negras también lo son. Arriba los de abajo con piedad.
habrá trabajo, arriba los del medio, Colombia tiene remedio, arriba los estudiantes, arriba las mujeres, arriba los ancianos que siempre cumplan años. Irribarrearekin ginean hemen abestia entzunda eta Piedaden irudiak ikusita. Irribarrea kaso kentzen zaiguna ikusten munduan nola dagoen, ez da? Zenbat aste, daramaguia, urriak 7-tik ez, 75 urte aurretik beti esaten dugu, baina Palestinaren aferarekin, heriotza zigorra ere orain borbor dabil, izan ere badakizue Amerikar Estatu Batuetan, 27 estatutan da zilegi, edota legal heriotza zigorra, baina orain 3 estatuetan nitrogenoz akatzea ere erabaki dute. Palestinarekin fosforo zuria, ilegala dana, orain nitrogenoa ito arte, ez dakit, oso ondo nola analizatu hau, ez da miren? Bai, Palestinarekin beti ere sortzen zaizu horrelako, ez? Geunden pixka eriotzak, baina eriotza duinak adina batekin etorritakoak asko egin duten emakume baten, eta geunden goxo, eta etortzen zaizu Palestinakoa, eta berriro ere zaplastekoa. Ez zer gehiago esan dezakegu, jarraitzen dutela Palestina ez bakarrik akatzen, txikitzen, euren helburua dela tierra rasa egitea, eta hor gero beak eraiki alizatea nahi duten guztia. Zerbait positiboa esateagatik Borrell ikusi dugula esanaz ezinbestekoa dela bi estatuen irtenbide hori bilatzea, eta orain arteko Borrellen adierazpenen aurrean bada aurrera pausoa, iaz badiren gauza zerbait eraikitzeko alde horretan, baina ikusi egiten dugu, sistemak funtzionatzen du, sistematikan kanpo dagoen guztia txikitzen. Ikusten ari gara, Yemen bombardeatzen ari direla, lehendik ere hain zigortuta dagoen herri bat nola ari diren, eta guztiaren atzean interes komertzialak daudela. Ez da hola besterik, interes komertziala bakarrik direla, defensaren kontuak eta horrela aitzakiak besterik ez direla. Beraz, asteburu honetan berriz ere herri hau mobilizatzen ari da, kafen kontra, kaf maite dugu, baina ezin da edozer gauza egin, eta kaf Israelekin kolaboratzen ari da, eta Palestinak eskatu egin du boikot aktibo bat egitea. Beraz, mobilizatu gaitezen, gure herrian ematen diren horrelako kontraesanen kontra. Bai, justu horri helduta ez egia da Palestinan, iaia egunero bagoazela hitz egiten, eta janeri kostatzen zait analizia egitea, porque ja jutzeana da, ja analizitik aparte ja jarra aktiboa eduki behar degula, hasiera baten nigo batzen ez mai honen mueltan azten ginen, bueno, eta Estatu Batuak ze papera jokatuko du, eta Europa, eta azten ginela, eta guen ja da, hain gordina da, hain gogorra da, nahi saia egiten zaidala, analizi bera egitea, emozionatu barik, azterretu barik, baina bai dut ez zait oso interesgarria eta oso importantia ona ekartzea eta hemen begirada ipintzea. Ez bakarrekan elkartasunan biziki importantea baizik eta hemen ditugun bai enpresak eta bai gobernuak seinalatzea, eta zuk esan dezun beixala Palestinako mugimenduak eskatutako estrategia bat da, bedezeta, estrategia hori ez du genozidioa etengo, baina bai markatuko du puntu bat, eta bihar kafek entzun beharko gaitu, ni adibez jungo naiz, eta argi daukete jun behar garela, eta igual boikota egin behar badiogu, egin beharko dugu, eta ez bakarrekan kafi baizik eta identifikatu behar ditugula Euskal Herrian ze enpresak daude, ze gobernuk daude, eta horien kontra egin, horiek, eta argi eta garretza da, genozidio bat babesten ari direlako modu zeharkan zuzenean, baina babesten ari dira genozidio bat, partiduan postu bat eduki behar dute, eta jakin behar duten non dauden. Milaka hildako ikusten ari garenean, ja ez da broma. 3 hilabetetan 30.000 hildako baino gehiago hitz egiten ari garenean, ja genozidio hitza ahoan ez daukanak, ez daki zertantz ari den. Eta amaitze aldera dagoeneko, hasieran esan dut ere heriotz zigorrarena Amerikar Estatu Batuetan orain nitrogenoarekin, hau ere ez dakit, edo ja burua aspaldi junda daukate, baina hori ere ezin daiteke izan aurrekari bat aurrera begira 1000 gauzetarako. Niretzako larria da heriotza zigorra bera.
erabiltzen duten metodoa, ez dakit lapidamentua hobea da, nahi esan, ni eztabaida horretan ez nire sartuko borreroaren tresnak zeintzuk izan behar duten baino jarri dezagun bizitza defenditzen duten hoiek direla, ez, abortuaren kontrako diskurso gogorrena daramaten hoiek direla, gero heriotza zigorraren defendatzaile nabarmenenak, ez, eta hor badago marra gorri bat, edozeinek ikusten duena. Osea, delitua dena izan da ere, heriotza zigorra, ez da aukera bat, inongo gizarteetan. Berdintzait, ze koloretako gobernu, berdintzait, ze nolako arma erabiliko duen, ez, zigor hori jartzeko. Nik uste dut, hor ez dagoela, ez da baidarik. Zurine, azken aipamena utzeko dizut, bukatzen hasi behar dugu eta. Bai, guztiz ados, ez, mendekuan oinarritzen den praktika bat da, eta mendekua ez da giza eskubideen aldeko jarrera bat, ez, eta zuko oso ondo esan duzun bezala, berdin du zer egin, ez, gu errespetatu behar ditugu beti giza eskubideak, ez, eta hori egia da, irekitzen digula izugarrizko eztabaida zail badana, eta da punitivismoaren inguruko eta judizializazioaren inguruko eztabaida, ez bakarri heriotza zigorrarekin baizik eta oroar, ez, eta oso gaizaia da, tripak mugitzen dizkigulako, baina, Euskal Herrian ikusten daiko antipunitibistak garela, ez, bizi izan dugun gatazka politiko eta armatuagatik, eta honi ere heldu behar diogula lasaitasunez eta eztabaidaz. Helduko diogu, tripak mugitzeko aldekoak ere bagarelako, mina egiten dituen gauza askok konpontzerako bideak eramaten gaituztelako. Zurine, miren, plazerra, mila esker, ekine, noski, konpainera. Eta zuei, agur bat, datorren astean hemen izango gara, tripak mugitu nahi dituzuela, irriparreak, negar pixkatekin, dena batera, gu, koltez. Datorren astera arte. Me gusta ese pucho de clase. ¿Te gusta? Mujer, esposa, madre, todo eso, pues no, nada de eso. Profesora, enseñando punk, o sea, bueno, rompiendo normalidades. Una adelantada a sus tiempos y apurtzaile, vamos. Musiki izan da niretako zoragarria. Hasi nintzen 19 urtekin eta joan nintzen profesora pilo batekin ibili nintzen, Don Justo Munarri izan bandako arrasateko lagilea. Eta arekin hasi nintzen 8 urtekin solfeoa eta pianoa, Esturizetan. Eta gero joan nintzen, esaminetan 12 urtekin Zaragozara. Ez egin neuen Joan Arzamendikin. Bebaitza da direktoria arrasatekoa. Eta arekin bukatu neuen 19 urtekin karrera dara. Gero guztetak gaten bebai asko gitarria. Eta lehenengoko mutikoak etorten zienak neuen pianoa, kanto koral eta solfeoa. Eta hasi ditzen gitarrakin eguten. Osa, ibilinaz, denbora guztia ikasten. Eta gero, banitzen bebai, Francisco Escudero, eta arekin jeneuen, harmonia, kontrapunto, fuga eta komposizion. Eta gero, neukaten nien 50 urte, etorten ziren mutikuak eta nik ez nekixen gitarra elektrikoa joten. Eta joaten ziren beste arrastet musikalera Esturizetan. Orduen joan nintzen egun baten Donostira eta profesor batekinan hasi nintzen ikasten gitarra elektrikoa. Eta gero bajua. Osea, egin dut danetatik. Erakutsi, baina bizitza guzti ikasten ere pasa duzu. Claro. Esturizetan eta gero klasiak egiten. Baina oso derto, oso zoragarria izan da. Ampli eta Andrea Gator erdixen eskorbuto talakoa joten eta Auténtica, bera bere osotasunean. Inoren menpe, bera. Con lo odiadas que eran las canciones punk, baina ella toma, no solo no esto, sino me las aprendo. Benda? Bai. Oia, bera.
esto yo no me acuerdo. A ver. Baina hori? A ver, esto, a ver, guitarra eléctrica. Guri bemandozku musikarako bidea. Berezia, oso berezia, Jesusi. Si, la, si, fa, sol, re, mi. Referente bat, nik uste dut, Mondran. Me compré una guitarra eléctrica y con 50 años Jesús Echavarría iba en autobús todos los días con su guitarra. Amak esaten zaben, esare Mondraukua Jesusetik ez basare pasa. Punk. Sí. Punk o punk. Punk se llama, bueno, punk. Y esa música me gusta un montón.